Aupa, arratsaldeon, ongi etorri. Aier eta Jurre, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, ez dakigu pli eta demi pli ongi ditugu. Perfecto. Egia esan batean. Relebe bat egin du plioa berrean, baina bueno. Beti nazten ditugu. Zer bat egin du? Relebe. Relebe, ikusten. Eta zerbait egin dugu. Baina hori hobeto da, hori hobea da oraindik, ez? Dira, bikote, arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Hemen ere bi artista dituzue parean. Zuen ustez nork hartuko luke ongien parte zuen ikuskizunean? Ongi begiratu eta oso erraza da. Mikelek edo Antxonek? Ikuskizun honetan? Bai, urbizitan. Gertek ez du begiratu ere egin nahi. Antxonek igual, Gertek asko. Estiak begiratu ere, aier? Gure biak? Oso bai. Herrimak bi oinetan aurreko manaldi bat balitz, Mikel aukatu nuke. Bai, baina urbizitan? Tira, oso ongi. Aier Beobide, zuzendari artistikoa. Jurre Aranburu, komunikazio eta ekoizpen arduraduna eta proiektu berria urbizitan. Jurre, Atik konpainaren ikuskizun honek zer du? Zer kontatzen? Ea. Oso gauza sakona da, eta gainera guretzako bihotzetik ze azkenean gure familiak kontatutako kontakizun bat kontatzen dugu. Bai, bueno, beraiei gertatutako, bueno, zehatz-mehatz izan da, bueno, gure koinata den bego, bere gurasoak, baserri batean bizi ziren Martutenen, Urume hartzean, Martuteneko baserri horretan alako bizipen pila dituzte, eta hortikan beste baserri batetara joan ziren, eta garapena gatik edo, kriston errepide bat jarri batzuten beraien gainean, eta etxe bizitza utzi behar izan zuten, eta gaur egun Astigarragan bizi dira, ez? Oso ondo, eta moldatzen dira bizitzara, baina azkenean hausnarketarako ere, orain hortikan pasatzen zarela, eta baserri horiek bat bota egin dute guztiz, besteak oraindik pareta batzuk ikusten dira, eta barrenak mugitzen dizkizu, ez? Azkenean garapena zer den guretzako, eta zer egin behar den, gu errepide batetik, leku batetik bestea journalizateko. Holako gauzak. Eta nola egiten da historio hori jaso, Aier, eta horri forma eman, eta holtzara eraman. Egia esan zan, historio bat asko mugitu gintuena eta kontakizun izugarriak egin, ze beraiek oso alai kontatzen dizkigute, beraien pasarteak, nahiz eta gogorra izan, dira, jainde gogorra direlako, ez, baserritarrak izan dakoak ere, eta guk geneukan burua uste bat, zela ditugu, hainbat kontakizun, hainbat ideia, nola egiten dugu hau, kontatu, ez, nola egiten dugu, eta izan dugu alako sorte handia, jo genuen lagun batzuen bidez, Koldo Izagirreren gana jo genuen, nork lagun zezagukeen galdetzera, idazle gazteren bat, edo gaur egun badirela hainbat idazle gazte, eta bertsolaritzan ibilitakoak, eta kontatu genion gaia, eta momentu hortan esan zigun bera ere lanez lepo zegoela, baina berak hartuko zuela relato hori egiteko ardura, gogotsu zegoela, bai gaiarekin, baiteko gertutasuna zuelako, eta dantzarako ez zuelako inoiz gidoi bat idatzi. Egin du dokumentalak, animazioa, poesia, saiakera, uste dut egin dituela posible diren gauza gehienak bintzat, eta dantza ez zuen inoiz egin, eta horrek ere... Erronka berri bat? Erronka berri bat, soposatzen. Eta joaten den publikoak entenditzen aldu zer egiten ari zareteno. Ez da gaia erraxa. Esan du, dantza, musika, eta hori entenditzea? Hori da, dantzarekin dugun beti, ikusleak duten problema, ez? Ulertzen da, ez da ulertzen, ez? Nik uste sentitu egiten dela. Bai, azkenen nik ikusten dut ere, kuadro kontzeptual bat edo abstrakto bat ikusiko bazenu bezala, batzutan gehiago esaten dizuelako abstrakzioak, benetan hitzez esaten dizutenean, baina eta gainera orain hitza sartu dugu, ikuskizun honetan. Orain azalpen honekin ere, gainera joaten den jendeak hobeto ulertuko du, ez da? Bai, izan daiteke. Hori da. Jurre, dena den, ikuskizun hau, urbizitan, aurreko ikuskizun batetik dator, ez da, kaleko ikuskizun bat zen hori. Bueno, dena, hasi da, nik orain deitzen diot, hasi naiz deitzen proiektua, ze azkenean, helburua bai zela urbizitan, bai, baina azkenean prozesuan ikusi dugu behar bat edo, pieza txiki bat sortzeko, batetik publikora oso errez iristen zarelako kalean eskaintzen duzunean ikuskizun bat, eta bestetik ere, gidoiak berak, hainbeste gauza kontatzen dituenez, esaten genuen, baina hemendikan zerbait hartuko dugu,
kalean egiteko, gero ere prozesuan bildu ditugu irudi batzuk eta hor dokumentaltxo bat ere egin dugu, eta baina helburua beti izan da, uste dut ez, urbizitan, antzokirako egindako ikuskizun bat. Horra iristea, ez da, baina kalean hasitako proiektu bat. Ikusiko dugu nola hasi zen kalean, irudi batzuk ikusiko ditugu, horrela boto ulertuko dugu zer den urbizitan. Ikus ezagun, ur! Ze ederra. Ze ederra. Bai, ez da, argi dago. Hori ere aitortuko ditu. Ederra da, eta hemen lan handia dago. Ba, izo errizkoa da. Zenbat lan dago hemen? Gehiago. Musika zuzenen alda? Urbizitan emanaldean, bai. Musika zuzenean da, ginda jarriko diot horri, Pascal Geinek sortutako musika originala da, eta ginda gehiago jartzearen Iñaki Diegezek akordeoian, Javi Díaz de Azpeitia pianoan, eta Manu Gein perkusioan. Irukute izugarria. Eta zuzenean. Musika zuzenean, dantza ere bai, hitza ere bai. Hitza ere bai. Hau da, Koldok hartu zuen ez gure erronka, guk hartu genuen berea. Berak esan zegoen, erronka jarri zegoen, hitza jarri ezakezu ez zuzenean, baino ez, edo beste pertsonai esterno batez, ez dantzariek beraiek kapazak izango ziren. Errezitatu, hitzegin, pixka kontakizuna... Gidoia poesia moduan egin zuen, eta gainera markatzen zituen, ez? Markatuta ditut hemen, hortxe guztiz. Kopla moduan egin zituen horrela, erdi olerki, erdi, eta berak utzi zigun erronka hori, eta guk erronka guztiak. Uste dut, orengoan hartu ditugula gulbeskuetan zuen erronka guztiak. Ona da, ikusten ditugu, entxegoetako irudiak, ikusten ditugu, gogorrak izaten dira entxegoak gire? Bai, izaten dira. Bai? A ber, denei bezala, gainera, COVID-ak, azkenean ez du gehiagi lagundu. Azkenean, beste bat, hori da. Normalean, egiten dugu gure kasuan, saro bera joaten gera, aurnietan, hartu ditugu bi egonaldi egin ditugu, bata egin genuen abenduan eta duela gutxi bukatu genuen bestea, aurre estreinaldiarekin, eta lehenengoan, adibidez, bai izan genituela COVID kasu positiboak, ez dakit zein etxean dago, eta azkenean denak ez biltzea, azkenean atzera pausuak ematea da, ezin duzu gehiagi aurreratu. Eta gero, kasu honetan ere musikariekin ja, partitura guztiak, gauza pila bat daude, eta naiz eta jakin zenbat den, badakigu gauza asko ditugu, baina azkenean nahiko larri gabiltza guztiarekin eta sentsazio horrekin aterako da, atera da, baina lan asko da. Beti iristen dira aurrestreinaldiak oso justu. Nik uste mundu honetan gaita, bakigu iristen dela, egune iristen delako, ez bukatzen delako lana, ez? Eskerrak, ez? Baina oraingoan uste dut, nik bizi izan dudan beltzena izan dela. Horrengo egin urbaretan. Bai, hori da. Oso bizia. Igandean izan zen aurrestreinaldia, larun batean geunden urjauzi batean. Bizi, ez da? Eta Tolosarako zer, Tolosan da, ez da? Martxoak 11, Leidorren, estreinaldi ofiziala, zan ezagun? Apuntatu. Horretarako ere dena oraindik ez da erabat lotuto egongo, edo? Tolosarako bai, ez da? Bira, partaiden gatik, hau da, zuzenean parte hartzen duten dantzarien gatik eta musikarien gatik, espero dugu, guk gure lan guztia eta Paskalek eta atzeko lan guzti hori benetan egina izatea behintzat astebete lehenago. Ez dugu esango ze orain, igandean egindakoarekin, hasi behar geha, orain guazen, badugu emanaldia, guazen ondo egitea, guazen txukuntzera, guazen aldatzea, gaza txikia,
beti dauka, zuzeneko horrek, baino espeet... Irati Tolosarra da gainera? Bai. Autu du dantzarietako bat, duan etxerako... Tolosa gure akompaineretza gure bigarren etxe izan da. Ni Ibarran damatzat klaseak ematen urte askotan alur dantza taldean, eta horko dantzari asko, Ibarra, Villabona, Anoeta, horren gurukoa dira, así que etxean jokatuko dugu estreina. Ez eta dantzariak eta aukeratzera erraxa izan alda? Bazanek iten ja bost hauek edo zeio? Konpainian esan dezagun dantzari finkoak dira. Ez dugu egiten ikuskizunerako aukeraketa bat, edo deitu edo aukeraketa kastin monko bat, edo ez. Hau doa, hau dijoa, denbora ez dijoa, eta horregatik daude orain dauden momentuan, zeda, nik ezagutu ditut horietako asko oso gaztetik, haien irakaslea izan naiz, askorena, eta, nik uste dut, dantzariak baino gehiago pertsonak, hori esan zuen behin irrin badan dainek, eta arrazoia handiarekin esan zuen. Gure alde, gure alde hori, nahi duzuen erako, bi pertsona hemen. Gaztin segurazki ez genuen ongi pasako, baina pertsona bezala. Tira, aurreko lanak aipatuko ditugu, itxas lapurrak lau eme, hormek diote herrimakoinetan beti gizartearekin lotutako gaiak. Beti. Bai, jokatzen degula, orentxe bertan memoriz ezakit, baina bai da euskal kultura eta euskara pixka bat gure identitatea, eta gu inguratzen gaituenak mugitzen gaitu, eta bai, horrelako gauzak kontatzen ditu. Eta ikuskizun asko eta zoragarriak egin dituzue, bilduma txiki bat prestatu dugu, ikusiko dugu? Bai. Hemen. Pikorra jartzen da. Polita. Ostaz, polita. Ulertu, sentitu bai, ez da? Hori esan behar genuen. Hortan arrazoia guzia da. Oio pikorra jartzen duketa. Ostras. Sentitu duzu, beraz ulertu duzu. Ulertu duzu. Bai, erra. Nik izaten dut hori monologoetan, jendeak ez du ulertzen, baina sentitu egiten. Horrek esan nahi du pertsona hona. Hain zuten. 10 urte, ahatik dantza konpainiak, 10 urte, oparoa izan da. Bai. Laizterketa bat, sprint bat egin dugu, nik uste dut 10 urte hauetan. Konturatu gabe pasadira 10 urte? Bai. Gainera, aurretik ere dantzari bezala, biak izan gara dantzariak, eta orain ja gehiago sartu gera sortzaile edo lanetan, azkar pasa diren, baina oso intensoa izan da. Da pixkat zure alabaren lehen urtea ematen du ditula 18, esatezu eta urte bat dauka eta ze intentsidadea. 10 urteekin ere, berdina, nik uste dut 10 urte asko dira, baina era berean gauza pila bat pasa dira. Bai, behiratzen dugu atzera eta gauza asko daude 10 urteetan, egia esan, ikusten da, badagoela hor kriston lana, eta, mugituak garela, ez?